gara azkeneko zatira. Neri gustatzen etzaidana da gallegi, personaia hemen ni eskubira zein ezkerrera mugitu, personaia eskubira begira dago. Ta hori ez da osatxegina, eh? Orduan hau aldatuko dugu. Hemen hau ere programazio bidez. Egingo duguna da oso oinarrizkoa. Asteko teklatua gaitu behar diogu kontu honi. Orduan, insert new object eta jokuan sartu behar dugu, ideia xelebre xamarra da, baina jokuan programatzeko beharko dugu teklatua. Orduan, inputen artean, eskubikoakin, sprite bat gaitu beharrean, teklatua sartuko dugu, insert. Orain, programazioan, teklatu izango dugu ere. Orduan, ingo dugu, eventua gaitu, eta ingo dugu eskubirako gezia zapaltzen dugunean, personaiak eskubira begiratuko dugu. Ezkerrerako gezia edo kursorea zapaltzen dugunean, personaiak ezkerrera begiratuko du. Oso simplea. Orduan, nola sartuko dugu jokuan? Vale, orduan ingo dugu, keyboard. Bai, edo teklatua, urrengoa. On key is down, bai, onen iki ez. Vale. On key. Ez, on key. Bai, key is down, bai. Botoi bat zapaltzen dugunean. Ze botoi zapaltzen dugunean? Oain, aukera ematen digu, zapaldu, hemen esaten dugu. Presaki izango da botoi hori zapaltzen dugunean, gauza hori ingo dugu. Orduan, zapalduko dugu, eskubiko kursorea, bai, edo gezia eskubira mugitzen dugu. Klikatu, onartu, listo egin da. Eskubirako botoia zapaltzen dugunean, zer gertatuko da? Protagonista. Pan-pan, behiratuko dut mirroret, bai, da irudiaren barruan dago, nik nola bakidan, hasiko dugu emearekin bilatzen, bai, ingelesez, set mirroret. Mirror da izpilua ingelesez. Orduan esango dugu da, izpilatua edo dagoen edo ez. Itz xelebre xamarra da euskiraz, baina onartzen dugu eta jarriko dugu eskubira begiratzen dugunean ez egote izpilu moduan. Konstruktek logika bat du nun objektuen egoera arrunta den eskubira begira dauden. Orduan objektuen egoera arrunta eskubira begira daudenez, bai? Eta leno, personaia ere zuek marraztu bauzute ere, hori berez eskubira begira gondar du, bai? Objektuen egoera arrunta eskubira begira denez, jarriko dugu ez egotea, ispilu moduan, not mirroret. Eta orain jengo dugu, personaia, ezkerrera zapaltzen dugunean, personaia ezkerrera begira egotea. Orduan ingo dugu berriro, eventua sortu, teklatua, onartu, key is down, urrengoa, aukeratu berriro, eta orain bai, zapalduko dugu ezkerrerako gezia. Onartu, egin da. Bale, orduan da, teklatuko ezkerrerako botoia zapaltzen dugunean, protagonista, hartu, nola gongo da, berriro. Nik gomendatzen zut idazten astea, hementxe, set mirroret, urrengoa, oain bai, utziko dugu izpilu moduan, bai? Hortxe, listo. Gordetzen dugu, zutzen gara layoutera, emango diogu, playeri, oain bai, mira, eskubira beti bezala ikua, baina ezkerrera zapaltzen dugunean, ezkerrera begira dago. Oain bai, joku bat dela. Ezker eskubira dihoa, eta hiltzen nahi zenen. Pantalla berriro azten da. Ba, listo, hau izango zen gutxi gora bera joku egin alakagu, ez? Elburu izango da eskubira joatea eta atera iristea da elburua. Berez, bueno, egin beharko genuke aurrerago, ba, atera iristean, mezu bat agertzea, eta bar, baina, bueno, uste dut bideoa luzatzen ari dela, eta aurrerago egian ingo ditugu bideo batzuk, marrazteko eta hori, baina bueno, sakonagoa izango zen, bai? Orduan gaurkoz, honekin bukatzen goaz, eta ingo duguna da, jokua esportatu. Joku hau, ikustu zute, ja, joku bat badua, helburu bat badu, bai? Joku bat egiterakoan garrantzitsuena da,
kontrolaz aparte eta atsegina izateaz gain, jokuak helburu bat edukitza, bukera bat edukitza. Nahi izan ezkero, egin dezakegu, hau, ikutzerakoan adibidez ez, ba, pantaila ere berriro astea. Ba, izango zen leno egin dugun bezala. Honen berdintxoa, eta jarriko dugu adibidez. Ba, mira, hemen ez dugu izendatu gainera. Hemen dazkagu sprite pare bat ez ditugunak izendatu, berriro. Garantzitsua, izendatzea, honeria diz plataforma, eta ateari, ba, atean entzea. Orduan, berriro, jarriko dugu protagonistak atea ikutzean, bai, dela on collision, hemen dakago, on collision with another object, protagonistak atea ikutzean, bai, hemen aukeratzen dugu atea, A2, protagonistak atea ikutzen duenean, jarriko dugu pantalla zerutik astea. Horre dugu bestela jarri mezu bat agertzea, baina, bueno, horrengoz jarriko dugu pantalla astea. Orduan jarriko dugu berriro restart, non dago, restart layout, vale, eta jarriko dugu lehen bezala wait txiki bat, berriro at action system, utziko dugu segundu bat, hau beruntziko eta listo. Orduan berriro protagonistak iristen denean amaierara, ba, jokoa berriro hasiko da. Listo. Vale, behin jokoa bukatuta dakagula, ikustu zute, ze programazioak egin duen. Bai, kontutan hartu, konstrukte behaviorrei esker eta konstrukteen dazkan erremientei esker, gaur joku txiki hau egiteko oso gutxi programatu dugula, bai? Hau, beste dozen programekin konparatuta, ez da ezerrez. Beste dozen lenguaietan idazteko, gaur egin duguna izango ziren horriak eta horriak. Hemen duguna da, hori, alde grafikoa, bai, egin dugun pantalla. Eta, hau da, egin dugun programazioa, bai, ez dela zerrez esan daiteke. Bale, ba, hau joko hau esportatzeko prest dago. Emango dugu file, export project, eta hemen dazkagu aukera desberdinak. Kontutan hartu, behar desberdinen arabera, formato desberdinetan esportatuko dugula. Construct programak, programarekin egiten ditugun jokoak, beti HTML formatuan esportatzen ditugu. Horrek ez du esan nahi, konexioa behar dugunikan. Egingo dugu, imaginatu, webgune batean nahi baldin badugu jokoa sartu, edo baita konstruktek balio du webgune txikiak egiteko, jarriko genuke HTML programa formatuan. Nahi badugu estirra, bai, konstrukte estirrarena da, estirraren webguneko arkadean nahi badugu igo, estirra arkaden formatuan igoko genuke, bai, mendazka formatu desberdinak. Baina guk oraingoz nahi duguna da, ba, gure ordenagailuan gorde. Gure ordenagailuan gordetzeko, hemen desktop, bai, dakagun aukera hau, azkeneko hau onartuko dugu. Baina hori, esatzen zuet. Edozen zuek webgune batera nahi bauzuteigo, ba, izan daitekeela, bai, itxio, edo nik grounds, edo beste eundaka... Edozen webgune eratara igo nahi bauzute, agian interesatuko zaizuela HTML-an igotzea, bai. Egingo duguna da, gaurkoan, ja, bukatzeko, desktopean gorde. Urrengoa onartu, bai, hemen saltoka gorde, batera, bi hauek onartuta, utziko dugu, eta esportatu. Momentu batean esportatuko du. Esportatzerakoan erramientaren bat instalatu behar bada, onartu, eta listo. Hau, dagoeneko esportatu da dago, eta galdetzen dugu, ba, esaten dugu, ondo esportatu duela, eta erekiko dugu dagoen karpetan. Esportatzen du en formatu desberdinetan, baita joku berbera esportatzen du, bai, Windows 32 RAM-entzako, 64, Linux-entzako ere bai. Eta baita Mac-entzako esportatzen dugu honek. Erekiko dugu Windows baten lanean nago. Orduan Windows 64 eta joku hasteko NV bikoitzan
doble klik egin eta listo, badakago jokoa gina edozen laguneri pasatzeko. Kargatzen du, ikusten duzuten resoluzio oso txikian egin dugun espantaila txiki dakagu, handitzen dugu. Eta listo, dakago jokoa prest edozen laguneri bidaltzeko. Eta alaxe, badak ezute bide jokoak egiten. Orain, bide luzea gelditzen da bide jokoa hobetzeko. Mila esker bideoa ikusi duzutenen guztioi. Animo, agur!